Apa de noi, de prodia txeizketan, eta bueno, hamen gera bazkiden beste zozketa batekin. Garkoa pixkat berez normalen izaten da, neguna baino pixka beranduago izan da. Eta, bueno, beti bezala, ba, pixkat esalduko izuet bazkietzan zertan oinarritzen den. Bazkidetza izatea, ba, bueno, gemerauntzian proiektuari bultzat ematen diozu. Eta, bueno, zuk zer lortzen duzu, ba, hainbat abalentaia dituzu. Adibidez, honakoa, urtebeten zehar, hilero jolas baten zozketan parte hartzeko aukera izango duzu. Sartuko zaitu guk zozketan beti. Eta, gero horretaz aparte, adibidez Minecraft zerbitzarian ireki degunean, izaera izango duzu esan daiteke. Eta horrek zer egiten du, ba, bueno, kosmetiko berezi batzuk izateaz gain, zerbitzaria beteta ongo alitzateke zure aksesua prioritatea dauka beste bipez direnen aurrean. Eta, bueno, jolasarena nola izaten da, ba, bueno, jolasa zuzketatzen da, irazleari jolas erranda bat bialtzen zaio, eta gustokoa balimaduan noin baten bat, ba, aurre aukeratu eta oparetzen diogu, PC-erako izaten dira jolasak. Jolaz hoietan ez daukala gustokorik, ba, bueno, 20 euroko muga jartzen dugu, jolaza izan daiteke bai Steamen, edo baita kei horrietan balio izake, 20 euro arte, eta, bueno, berak aukeratzen du, eta listo, esatea zen jolaz den, eta oparitzea. Eta, bueno, besterik gabe, gaurko zozketari ekingo diogu, ikusten zute parte hartzaileak haue dira, eta, bueno, sorterik onena opa dizuet, Aia ba, zein den irabazlea. Ba, bigarren zenbakia da irabazlea, zorionak berari, eta, bueno, beste hoi, ba, urrungoianea sorte gehiago duzuen, eta, bueno, besterik gabe, ikusiko gera. Ale, agur.